Cocha.info. Gaur 34 urte, parlamentu honetan, Nafarroaren zonifikazio linguistikoa eragin zuen baskoentzeraren legea onartu zen. Parlamentu honek egindako gainontzeko legeetan, edo gure inguruko legedietan, antzeko eredu zatikatzailerik ez duen lege honek, Nafarroan eskubideen zatiketa guztiz bidegabea arautu zuen. 34 urte eta gero, Nafarrok zonatan sailkaturik jarraitzen dugu. Apartheidaren antzera, gure eskubideak berezirik jarraitzen dute. Baina hori gutxi ez, eta lege horren bitartez, euskararen normalizazioa erdietsi baino, berau ekidi nahi da. Euskararen mendekotasun egoera iraunaraziz. 5 urte igaro dira jada, UPNren gobernua atzean geratu zela. 5 urteotan, lehenengo Uxue Barkosen gobernua, eta azken urtean, Maria Txibiterena ezagutu ditugu. Batak zein besteak, euskararen berreskurapen prozesua eta zonifikazioa gainditzeko bidean, ez dute jauzi estruktural esanguratsurik egin. Txibiteren oraingo gobernuaren hizkuntza politika eta hainbat gobernukideren euskararen aurkako adierazpena kontuan hartuta, ia ezinezko dirudi Nafarroan hizkuntza eskubideetan, aurrera pauso nabarmenik gertatzea datozen 3 urteetan. Hizkuntza eskubideen ezagutza eta berme osoa behar dugu. Ofizialtasunaren aldeko dinamika zabal eta indartsua egituratzeko ilusioa berreskuratzera gonbidatzen zaituztegu. Erregimenak euskararen zonifikazioan ezarria du iraun ahal izateko lubaki garrantzitsuenetako bat. Baina ziur gaude lubaki hori ez dela gaindiezina. Argi eduki bezate parlamentuko alderdi guztiek, euskaltzaleok ez dugula amore emango hizkuntza eskubideen defentsan. Eta Nafarroan euskara ofiziala izendatuko duen lege berri baten aldarrikapenean. Horregatik, alderdi guztiei exigitzen diegu behingoz urrats eraginkorrak eman ditzatela norabide horretan. Gora Nafarro euskalduna! Gora! Gora euskalduna! Euskalduna! Chao, chao, chao.